Bueno, gaur leku askari 350 pertsonentzako. Horretako gitxi gora bera, pues da apurbet etxean moduen. Ez, kalkuletan dozo, pues a ver, 10 pertsona egongo dire, pues bueno, pues kilo da zeo zerregaz egiten dugu. Orduen, gero da jende gehiago izan da, kopuruak badoaz geizten apurtxoa, ya que se, pues etxean erabilten badu 125 gramo pertsonako etxeko, pues amentxe igual, pues 100. Izango hasieran 1000 pertsona, pues igual 90 gramo gazaioko zan. Hasiera batean bakarri zegoen babarrun jana bat kofradiarena eta bakarri zen gizonentzat. Gero sortu ginen, orain dela 20 urte sortu ginen babarrun indabajana ez baztertzailea, eta gero orain dago emakumeak leku guztietan, eta orain detzen da herri indabajana, Daramagu 20 urte, hasi ginen ez dakit, lagunekin edo, eta orain bebitu, gaude 350 pertsona. Sekretorik handiena da beldurrik ez eukitea. Orokorren jendeari beldurre ematen dutxo alako kopuruetan behar egitea, bai egitan da etxean modu. Para